Errekale horrek energia burujabetza lortzeko behar zituen 100.000 euroak lortu ditu. Ekainaren 3an Gasteizen errekale hor defendatzeko egindako manifestazio nazionalaren ostean jarri zuten martxan crowdfundinga. Epe amaitu baino 2 egun lehenago lortu dute 100.000 euroak biltzea. Oraindik ere ekarpenak egiteko aukera zabalik badago ere. 2013ko irailean 10 pertsonako talde bat sartu zen Gasteizko udal gobernuak utxarazitako auzora. Auzotarrekin adostu ondoren 26. zenbakiko eraikina berreskuratu eta bertan bizitzeko proiektua jarri zuten martxan. Egun 150 pertsona bizi dira auzo osora zabaldu den proiektu autogestionatuan. Joan den maiatzaren 18an, Gasteizko udalaren aginduz eta ertzainek lagunduta, Iberdrolako langileek argindarra moztu zuten auzoan, segurtasun arazoak argudiatuta. Egoerari aurre egiteko crowdfundinga jarri zuten martxan. Helburua 100.000 euro lortzea auzoan 500 eguzki plaka jarri eta Euskal Herriko uharte energetiko handiena bihurtzeko. Behin dirua lortuta, plaken instalazio kolektiboa egingo dute, inorenganako menpekotasunik ez izateko.